Egun on guztioi, Kristoren piztuera ospatzen jarraitzen dugu eta gaurko beraren hartzain on izateari begiratzen diogu. Berak zaintzen gaitu, berak babesten, badakigu zenbat egin duen gure alde. Gaur, bokazio aldeko mundu jardunaldia dugu eta gainera, misio herrietan apaiz izateko prestatzen direnei laguntzeko eskaintzen dugu otoitza eta dirubilketa. Munduko bazter guztietan izan daitezen Kristo arzaionaren irudi izango direnak. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko Aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zurekin. Zenide maiteok, geure bataio egunean bat egin genuen era berezian Kristo piztuerarekin. Eta berak bildu gaitu gaur bere mailan. Geure bataio oroituz bat egin dezagun jangoikoarekin. Jainko algustiduna, garbi gaitzala pekatutik eta eukaristionen bidez bere erreinuko mailan jartzeko gai egin gaitzala. Erroki jauna, Kristo erroki, erroki jauna,
ezagor eskerrak zori, Jainko jauna zeruko errege, hangoiko aita guztialduna. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Jauna, seme bakar Jesucristo, Jainko jauna, Jainkoaren bildot, aitaren seme. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia, aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna, zubakarrik goigoikoa, Jesucristo, Espiritu Santuarekin, Jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainkoal guztidun betierekoa, eraman gaitzazu zeruko posetan partaide izatera. Fedeunen artean hartalde apalau eldadin, beraren hartzaina eriotza garaiturik iritsi den ospera. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizibeizera, gizaldi eta gizaldietan. Lectura del libro de los Hechos de los Apóstoles. El día de Pentecostés, Pedro, poniéndose en pie junto a los 11, levantó su voz y declaró: con toda seguridad conozca toda la casa de Israel que al mismo Jesús, a quien vosotros crucificasteis, Dios lo ha constituido Señor y Mesías. Al oír esto, se le traspasó el corazón y preguntaron a Pedro y a los demás apóstoles: ¿qué tenemos que hacer, hermanos? Pedro les contestó: convertíos y seréis bautizados cada uno de vosotros en el nombre de Jesús, el Mesías, para perdón de vuestros pecados, y recibiréis el don del Espíritu Santo, porque la promesa vale para vosotros y para vuestros hijos, y para los que están lejos, para cuantos llamaré así el Señor Dios nuestro. Con estas y otras muchas razones dio testimonio y los exhortaba diciendo: salvaos de esta generación perversa. Los que aceptaron sus palabras se bautizaron y aquel día fueron agregadas unas 3.000 personas.
Palabra de Dios. Te alabamos, Señor. Jauna hadadure salbatzailea, gure indarra eta bakea. San Pedro apostoluaren lehenengo kutunetik, zenido maiteok, on egiteagatik nekea jasan behar badituzue, hori gauza ederra da jainkoaren begietan. Horretarako deitu zaituzte jainkoak, izan ere, Kristok bera ere nekea jasan zituen zuengatik, zuen eredua utziz, haren urratzei jarrai diezaie zuen. Arke zuen pekaturik egin, haren hauan ez zute aurkitu martzukeriarik. Iraintzen zutenean ez zuen irainez erantzuten, nekea jasatzean ez zuen mehatxurik egiten. Aitzikik zuzen epaitzen duenaren eskuetan jartzen zuen bere burua. Gure pekatuak bere gain hartu eta gurutzera eraman zituen, gu pekaturako hilik zuzen bizi gaitezen, haren zauria sendatu zaituztete. Ardi galduak bezala zebiltzaten, baina orain zeuen hartzain eta zaintzaileen gana bihurtu zarete. Jaunak esana. Ni naiz hartzain ona,
Jauna zurekin. Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. En aquel tiempo dijo Jesús: en verdad os digo, el que no entra por la puerta en el aprisco de las ovejas, sino que salta por otra puerta, ese es ladrón y bandido, pero el que entra por la puerta es pastor de las ovejas. A este le abre el guarda y las ovejas atienden a su voz, y él va llamando por el nombre a sus ovejas y las saca fuera. Cuando ha sacado a todas las suyas, camina delante de ellas, y las ovejas lo siguen, porque conocen su voz. A un extraño no lo seguirían, sino que huirían de él, porque no conocen la voz de los extraños. Jesús les puso esta comparación, pero ellos no entendieron de qué les hablaba. Por eso añadió Jesús: en verdad os digo, yo soy la puerta de las ovejas. Todos los que han venido antes de mí son ladrones y bandidos, pero las ovejas no lo escucharon. Yo soy la puerta. Quien entre por mí se salvará, y podrá entrar y salir, y encontrará pastos. El ladrón no entra sino para robar y matar y hacer estragos. Yo he venido para que tengan vida, y la tengan en abundante. Jauna que sana. Artzain onaren eguna igandea ospatzen dugu. Horretxegatik baitare gaurko gure elizak ospatzen du bokazioen eguna. Artzainak bokazioak behar ditugulako, geure elizan. Eta gaurko evangelioan Jesus aurkezten da era berezi batean, atea bezala. Ni naiz ardien atea. Zer esan nahi digu Jesusek horrekin? Zer da Jesus atea izatea? Atea dakizuen bezala bi direzioak ditu, sartzen direnak eta ertetzen direnak. Beraz, irudi honekin baitare bi direzioak azpimarratu nahi ditu Jesusek. Alde batetik, jangoikoaren direzioa gurekiko, eta bestalde gure direkzioa jangoikoarekiko. Hau da, jainko aitak Jesus bide bezala aukeratzen du gutako bakoitzari salbamena iritsi ahal izateko. Eta alderantziz, gu, Jesus, bide hartzen dugu jainko aitarekin bat egin ahal izateko. Hori da, esplikatu nahi zuen irudia. Zergatik garai hartan, jainkoaren irudia zegoen oso abstraktoa, ez? Jesus bertan zegoen, haragien egintzan, eta hor dinamika batzuk zeuden etzianak onak. Allá en Israel había algunas dinámicas de la concepción de de la concepción de Dios, que no eran buenas. Por eso él señala a sus discípulos: yo soy la puerta de Dios. Y es verdad que en la concepción de la puerta pueden haber algunos errores que se dieron aquel entonces y que se dan hoy en día baitare.
Uno de los errores típicos y que es de esta época moderna es la concepción de la espiritualidad, la concepción de Dios, la concepción de las ideas. Yo tengo unas ideas y luego hago lo que quiero. Es decir, eso encarnado es decir, yo amo mucho a mis padres, pero luego con mis amigos hablo mal de ellos. Es eso. Es una incoherencia muy grande. Creo en Dios, pero hago la vida imposible a mi hermano. Creo que Jesucristo es el único que me ama tal y como soy y nunca me acuerdo de Él, nunca le doy lo que necesito. Y eso es lo que muchas filosofías modernas, muchas concepciones modernas de espiritualidad subrayan. Cree lo que quieras, que eso te llevará a encontrarte. Yo soy un Dios. No, nosotros no subrayamos eso. Gure sinismena ez dijoa hortik. Geure sinismena azpimarratzen du gauz eder bat, jangoikoa gu salbatzeko beste pertson bat aukeratu zuela, bere semea, haragi egintzala, gu maitatu gintuen, eta hortik da gure salbamena. Hortik datorkigu gutako bakoitzari gure salbamena. Eta horretxegatik etortzen gera elizara, ez? Askoz komodoa izango zen, gure etxeko sofan eseritzea, gure gauzak egiten, edo baitare nahi deguna egiten, ez da, geure etxian, ez? Baino, etortzen gera elizara, guk jangoikoarekiko daukagun idea abstraktori, elizak esaten digun idea horrekin kontrastatzeko eta haragi egiteko. Elizak 2000 urte esaten ari da jauna zein da, Jesus zein dan. Eta gu ari gara geure idea moldatzen eta hortarako etortzen gara. Alde batetik geure jangoikoaren idea moldatzeko, hausnartzeko eta hortan zartzeko, eta gero jangoikoaren gorputz eta dola hartu alizateko. Porque si no viniésemos a la Iglesia, podríamos caer en ese subjetivismo que cada uno puede desarrollar, de creer la divinidad en lo que más le apetece, en lo que más le conviene o en lo que más quiere. Y eso sería dignificarnos a nosotros mismos, ponernos en un altar. Por eso, hoy que es día del Buen Pastor, día de las vocaciones, tenemos que exigir que a nuestra Iglesia, a la cual pertenecemos, a la cual amamos, a la cual le debemos muchas cosas, le tenemos que exigir que nos mande pastores formados, pastores que quieran al rebaño, pastores que se desvivan por su comunidad, pastores que día tras día estén disponibles para aquellas personas que se le han encomendado. Eso es lo que tenemos que exigir a la Iglesia. Pero tenemos también un deber, gauz bat egiteko daukagu, geure partetik, exigitu bai elizari hartzainonak bidaltzeko geure parrokitara, geure herrita, hori garrantzitsua da. Baina bestalde daukagu guregan gauz bat egiteko, zan nahi dut, hausnarketa edo discernimentu prozesu bat. Elizak jarri ditan hartzai horren hitzetan, jainkoak hitz hoietan, niri pertsonalki gaur zer esan nahi dit.
Porque hemen ez dugu aitzen edo esaten edo irakurtzen evangelio bat pixkat ospakizuna betetzearren. Ez. Ospatzen dugu hitzaren liturgia jainkoak gutako bakoitzari zerbait adierazi nahi digulako. Pues que en ese discernimiento de preguntarnos qué es lo que el Señor hoy me dice con la lectura, con las lecturas del Evangelio de hoy, que ahí podamos también encontrarnos con aquel Dios, con aquel Jesucristo que nos ama con locura. Hauxe izan dadila, geure itxaropena, hauxe izan dadila, geure indarra. Eta zenide maiteok aitor dezagun geure fede sinismena. Sinisten dut jainkoa ital guztidun zerulurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna. Espiritu Santuaren egite sortu eta Maria Virginagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua. Gurutzean hiltzatua, hila eta biratua izan zena. Infernetara jetxi eta 3. egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jainkoa ital guztidunaren eskuinaldean jarriri. Handik biziak eta hilak epaitzera etorreko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Sinisten dut jauna, Zenideok, gure begia Kristori geure harimen hartzain eta gotzain dugunari zuzendurik, jarditzagun haren eskuetan konfiantza osoz, gizakien beharrak. Gotzainek, apaizek eta diakonoek zintzo zain dezatela beren eskuetan jarria izan den hartaldea. Egigun otoitz. Por todos los tipos de vocaciones, que sepan que seguir a Cristo es seguir a un Dios de esperanza y amor por la humanidad. Roguemos al Señor. Gaixoek, behartzuek eta sufritzen duten guztiek Kristo piztuaren gana aurki ditzaten argia eta itxaropena. Egigun otoitz. Hamda zure maitasuna abestuko beti. Dios ponga en el centro de las familias el amor a Cristo y a través de él llene los corazones de caridad al prójimo. Roguemos al Señor. Hamda zure maitasuna abestuko beti. Hau dana eskatzen dizu Jesukristo gure jaunaren bitartez.
guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, Pasko misterio honengatik, egizueten gabe gertaberritzen ari zaren geure erospenak, ekar dezaigula beti ere koposa, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari, egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jauna handi horri beti goreztea, baina posa handiagoz eta bereziki Kristo gure Paskoa, hila eta eskaini izan den aldi honetan. Ura da bere burua guretzat eskaintzen ari dan, eta geure alde otoitz egiten zeure ondoan. Ura da opari bildotxa, gehiago hilko ez dena, baizik eta betiko bizi dena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti eta beti zeure intzaren gorezpena kantatzen. Santo eres en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Por eso te pedimos que santifiques estos dones con la efusión de tu Espíritu, de manera que se conviertan para nosotros en el cuerpo y la sangre de Jesucristo nuestro Señor, el cual cuando iba a ser entregado a su pasión, voluntariamente aceptada, tomó pan y dándote gracias lo partió y lo dio a sus discípulos, diciendo: Tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por vosotros. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Hau da sinismenaren misterioa. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y la resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación, y te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia.
Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuantos participamos del cuerpo y la sangre de Cristo. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Erabasumaitasun osora Leon gure aita santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan jauna, orain dela urtebete mundu honetatik zuregana eraman duzun Jose Korta zeure zerbitzaria. Heriotzan zeure semearekin bat egin duenez gero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur oroitzen ditugun Telmo, Pilar, María Ángeles, María, Jesús, Salvador, María Francisca, Carmen, Lolita, Paloma, Ángela, María Luisa, Luis Mari, Kili, Marijo, Rosario eta Jose, Gorostola Urbi eta familian hildako zenide guztiek, Agirre Albizu familian hildako zenide guztiek, Manuela eta Ángel. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarren gu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aital guztidun horri, Espiritu Santuarekin bategan, ospeta gaintza guztiga, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Zeruetan zerana, santu izanerik zure izena, egomenik zure regnua. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emagozu pakea gurugunotan, zure errukiari esker, begatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan zendo. Betiko zorinaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorreko den zai gaudela. Señor Jesucristo, que dijiste a tus apóstoles, la paz os dejo, mi paz os doy. No tengas en cuenta nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra concede la paz y la unidad. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Jaunaren pakea beti zurekin. Ema Josue pakea alkarri.
Hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsua jaunaren maira deituak. Jauna, baina zaziz bat, eta zeratuko.
Egin dezagun otoitz. Artzainona, zaindu maitasune zeure hartaldea, eta eraman betiko larre guztietara, zeure semearen odol baliotsua salbatu dituzun ardiak, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, pare bat ohar bukatu aurretik, datorren maiatzak batean jai izan arren, guk mesa arratzaldez edukiko dugu, goizeko edo eguardiko mesa ez da izango. Eta datorren larun batean eta maiatzako larun bat guztitan urtero egiten dugun bezala, harritokietan mesa ospatuko dugu goizeko 9:00. El próximo 1 de mayo, aunque es fiesta, nosotros la misa la celebraremos a las 7 de la tarde. Y el próximo sábado y todos los sábados de mayo a las 9 de la mañana en la ermita de Arritoquieta celebraremos la misa que celebramos todos los años. Bedinkapena jasotzen dugu. Jauna zurekin, eta bedinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santoak. Zoazte jaunaren pakegan. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte eta igande eder bat izan dezazuela.